Esen bezala, Gaizka Carmona gurekin daukagu, Gaming Room podcasteko zuzendaria, gurekin bideojokoi buruzko ataltxo bat egiteko, eta konkretuki Gaizka, egingo dugu zure atalik ospetsuena azken denboraldian izan dena indie estudioak bilatzea eta haiekin hitz egitea, kasu honetan, beste estudio bat bilatu dugu Bertokoa dena, eta haiekin izketaldi bat izango dugu, ezta? Iñigok denboraldi hasieran esan zuen ez dozu egingo, eta egin neban. Orduan hemen gauz berriz, denboraldi oso bat pasatu da, eta bueltatu gara, kasu honetan, gure atal ospetsu hau, zuk esaten duzuna Iñigo, bazarean zeharrera migratu dugu pizka bat, kasu honetan. Bai, horrela da. Orduan, kasu honetan, zer ingo dugu? Era guztiz esklusiboan, zailin zuan bideojokoaren sortzaileekin Estudio Circenses, elkarrizketa bat izango dugu, haien jokoaren inguruan, gehiago jakiteko, baita Estudio Circenses estudioaren inguruan, eta honen inguruan hitz egiteko, gurekin ditugu, Ekain eta Andoni, diseinatzaile eta lead artist, aipaturiko estudioan urren ez urren. Arrastion, botikoak. Zaldeon. Azteko, kontatu iezagozu, adibidez, Andoni, nortzuk zari Estudio Circenses? Vale, gu Estudio Circenses, Iruñako estudio bat, hasi zela unibertsitateko proiektu bat bezala, eta bertan juntatu ginen, eta proiektu hau hasi ginen. Ulertzen dut, askotan aipatutako, atal honetan, askotan aipatutako TFG-aren inguruan ari zarela, zehazki? Hori da. Hasi zen TFG-a bezala, ginen bi urte honekin, eta orain unibertsitatea bukatu dugula, jarraitu dugu bideojokoa desarrollatzen. Claro, Gaizka, komentatu duzu TFG-aren kontua, baina kontua izaten da, normalean horrelako tamainoko estudioak hasten direla, Andoni komentatu duen bezala, proiektu hori bukatuz, eta gero ikusko dugu segeiago dugu. Claro, azken batean, badira askotan, TFG-a egiteko, batzen diren pertsona asko, eta erabakitzen dute bideojoko bat egitea. Eta, claro, TFG hori bukatuta, bai irakaslek zein haiek esan aldabe, haien proiektuak dekola nahiko kalitate, sarietara edo dena delakoetara aurkesteko, eta kasu honetan uste dut hau izan dela gertatu dena, ez da, Andoni? Hori da. Egon ginen hau desarrollatzen, eta ikusi genuen, espero genuna, baina hobeto zijoala jokua, eta irakasleek, eta gu baita ikusi genuen oso ondo zijoala, eta baita jokua bertan, mundua eta historia eta hola, gauzak interesgarriak egiten ari ginela, eta saiatu ginen PlayStation talentzean apuntatzen, eta ondo juntzen. Ulertzen dut orduen, Ekain, hau dela zuentzat, estudioaren barruan zauden guztionontzat, sortzen duzuen lehen bideojokoa. Hori da, bai, lehenengo proiektua da. Ez azkenengoa, baina bai lehenengoa. Ez azkenengoa, hori ondo dago matizatzea. Esan aldi guzu zeuk nortzuek sortzen duzuten Estudio Circenses pertsona moduan, hau da, zein errol dituzuen? Bai, taldea esan beharra dau, asko aldatu dela, azkenengo 2 urteetan. Tamaina asko igo da, asko jaitsi da, gure puntu altuenian 16 pertsona izan ginen desarrollatzen joko hau. Garai horretan gekauzen 10-12 bat 3D artist, 2 concept artist, gero programatzaile bat eta diseinatzaile bakarra. Baina, ontxe, askoz taldeen sanoa, dakau, eta ontxe dakauz, zer dakauz, 3 3D, 2 concept artist, 2 programatzaile, diseinatzaile bat, eta gero Unityn lanean ari den beste rol bat. Claro, kontua izan da, oreka bilatu behar izan duzuela, ez bakarrik 3D diseinua egiteko, baizik eta jokuaren beste parte guztiak produktu oso bat bezala bilatzeko, ez? Claro, eta hori da zehose, ondiok arrastartzen duguna, ez? Oin dela 2 urte txarto hartutako erabakiak gaur egun ondiok ordaintzen ari gara. 3D-a, bideojokoko 3D guztia amaitxuta dakau, praktikamente, baina ondiok hilabete asko falta jakuz montatzeko bakarrik.
eta hau da, representatiboa, garai batean, gutxi balantzeatuta zegoen gure taldea, ez? Orduan, baina, ikasten duzu prozesuan eta aurrera ari da urtetzen, así que nien kejatzen berez. Claro, imaginatu, 12 irude diseinatzaileekin izan aldituzu 12 modelo egun batean. Baina, claro, hori guztia montatzea mundu oso batean, bai. Hori da. Eta sortzen ari, lehenago, zergatik deitzen zari, Estudio Circenses? Bueno, a ver, hori da, presentazio bat indiar gendun eta izen bat aukeratu behar zen. Orduan, justo garai honetan gian, ez dakit amaz egin, baina pertsona pilo ginen garai horretan. Eta zan pizkat zorakeria, zan oso zaila organizatzeko danak, irakasleek uste zeben zorakeri bat zela, eta egixe esan beharra dau, bai zan pizkat zorakeria. Baina, hori gure identitate moduan adaptau gendun, eta pentsa gundu, zirko bat moduan da, eta zelan da zirkoa latinez da, circenses, así que izen hori hartu gendu. Eta horrela, eta diseinatzen ari zarien jokua deitzen da The Silent Swan. Zeren inguruan dabil, zeren inguruan hitz egiten dau The Silent Swan? Zein da atzean daukan historia edo lore edo dena delakoa? Tituluak edo jokuak berak? Jokuak berak, titularekin gero joango gara. Antoni, negozu? Bai, joko hontan, jarraitu behar duzu zure emakumearen pista, eta sartzen zea mundu batean, jende guztia desagertu da, ez dago inor, dena egoera txarto batean dago, eta hori, zure emakumearen nota batzuen jarraian, historia komplexu bat ikusiko zu edo... Eta nondik dator Andoni bideojokoaren ideia, hau da, atxan dagoen lana, nor pentsatu zuen, egingo dugu hau eta izango da honela? Bideojokoaren ideia berez, hemen ekainen ideia izan zen, ustet, jaio zela, azkenean jokuetan, normalean, ez daukagu, normalean, pistak eta hola jarraitu behar ditugu, edo indikadoreak eta holako gauzak, eta ekainek hemen nahi zuen mundu bat irekia, non zu fisikoki begiratu behar dezun, nondikan joan behar dezun, ze pista jarraitu behar dituzun, eta hori da, nahi genuen munduarekin interakzio handi bat. Orduan, hasi ginen, mundu handi bat egiten, taldearekin arazoak genituen, eta... Aurrera atera zenuten edo. Bai, irude lan asko genuen, orduan mundua oso handia izan barzun, orduan jun ginen komplementatzen, mundu hori historia elaboratu batekin. Nik uste dut hor pixkat erantzuna dela 50-50. Hau da, erdia da ideia original bat, baina beste erdia da behar zena izatea aurrera urtetzeko, ez? Orduan nik uste dut, pixka dela hori, ideia base bat, baina gero dela necesidad virtud, asko erabili dugu, ez aldi hau, desarrollo guztian zehar. Nondik atera duzue izenburua, zergatik deitu diozue The Silent Swan? Vale, bi erantzun dauz, galdera horreri, lehenengo da, ontxe eman alko notzuna. Dala, erantzun elaborau bat, nonde atorren, zein da historiakin duen erlazioa, baina realitatea da, izena, nire ideia izan zen, eta izena ikusi nebala, banek isala hori zala izena, ondiok jakin horretik zezan nahi zeban. Hau da, historixan, jolazten bat dozue jokua, presentoko da trama bat, pertsonai batzuk, historixa bat, eta azalpen bat, azkenean ulertuko da. Izen hori zebadan Silent eta zebadan Swan eta zebadan Silent Swan. Baina, originalki, arrazoi horiek izan existitzen. Baina nik oso pixkat poetikoa ikusten eban ikustea eszenario handia hau, gara horretan oso laua, oso minimalista zela, eta titula izatea Silent Swan, eta orduan presentazioarekin, ez dakita, historixak berak galdetzen dutzula moduan. Zera de Silent Swan mundu honetan, ze izan leike, zereri ari da referentzia itxen. Eta orduan, galdera horreri erantzunan bilan, azkenean, topo gendun bat, eta ipini gendun jokoan dela ontxe topoko zenutena. Eta komentatu dezakegu gutxo gara bera, spoiler gehiagirik egin gabe, zein da horren erantzuna edo ze pista ematen dizu jokua erantzun hori topatzeko? Bai, lehenengo da simbologia. Logoa, jokuko edezelen zanuena, da zizne bat, baina ez da zizne arrunt bat, da lau ego ditxun papelesko zizne bat.
Eta papelezko zizne hauek jokoan barruan oso elementu garrantzitsua dira. Zeria, zure emazteak lagatzen dut zuzen notak, edo zuzabiz, bere atzetik. Eta bere bila topatzen duzuz origami zizne hauek ez. Eta horietan historia bat ari da kontatzen, urte konkretu batena. Eta orduan, hasierako presentazio hori da. Eta ulertzen da, molduren batean zure emaztearekiko referentzia bat dela. Baina gauza guztiaren moduan ez da hain simple izango azkenean. Ulertzen dut orduan, azken batean, historiak edo loreak edo atzeko azalpenak garrantzi hori badeko, agian hori jugabilitateak edo ez dagoela hainbesteko nagusitasuna izango, baina alan dabe esan duzuen moduan, desailenzuan da mundu zabaleko joko bat. Orduen, nola maneiatu duzue hori, bati garrantziarik eskentzea eta bestearekin implementatzearekin batera jugabilitatea eta lorearena? Bai, ondone. Bai, a ber, hau hasi zen, bueno, gaiak izan duen bezala, dela necesidad virtud. Geneukan, mundu oso elaboratu bat, oso handia, eszenario oso imponenteekin, eta hasieran, lehenengo hilabeteetan ez geneukan programadorerik. Orduan, saiatu ginen komplementatzen mundu hau lore eta historia batekin. Orduan, gero jokoak dauzkan puzzleak eta bizikleta eta mekanika gehienak jaio ziren a posteriori. Esan. Bai, nik horrezango neban izango zen azkenean joko mota asko dauzela. Dauz joko esperimentalazko, arreruak, gure jokoa zentzurretan minimalista bat da. Eta nik ez dut hori ahultasun bat ikusten, azkenean, joko izan behar dana. Orduan, zentzurretan egisa da gameplay apartautik ez dela hain zendua, ez dauzela mundu, ez dauzela Txernobilen, matando monstruos mutantes, azkenean askoz motelagoa da, historia bat ari da kontatzen, eta nahiz eta bai duzen gameplay elementuak egisa da, jokuko eskaintza principala diala historia eta mundua, bi elementu horiek. Eta gero gameplaya dagoela elementu horiek konpaginatzeko. Orduan, ulertu aldugu dela, esperientzia edo historia edo aventura narratibo bat mundu zabal batean. Exactamente. Esan duzuen arabera, daramazue 2 urte jokoa diseinatzen izan daiteke? Uda eta gero 2 urte ingo duz, bai. Uda eta gero 2 urte ingo dauz. Eta duela oso gutxi, kaleratu duzue demo bat, Steam Next Fest, egondako ferian. Nola joan jatzue horregaz? A ber, demoa, egia esan, uste genuna baino hobeto junda. Baita, jaso ditugu kritikak eta komentario txarrak, baina gehien bat positiboa izan da, wishlist pilo bat jaso ditugu, eta gehien bat ikusiagu jendeak ulertzen duela egin nahi genuna, eta gure joko honeratzean dagoen ideia gutxo gora bera ondo transmititzen ari gerala. Artikulu oso politx bat idatzi zozkuen, Rock Paper Shotgunen. Inoiz ez dut olako, artikulua ikusi esan nik ez nagoen imaginauko, olako zehose idatziko zozkuenik. Zala, precisamente hori tipo batena, jolastu zabela demo guztia ziretik amaierara. Eta nire ustez oso ondo analizatzen dago, jokoa zedan, zein dian bere puntu fuerteak, zehari dan saiatzen kontatzen, inspirazioak eta zibian. Eta oso analiziz hona, oso interesatzen bajatzue jakitzea gehiago, desalen zuan irburuz, rekomendatzeo asko artikulu hori irakurtzea, Rock Paper Shotgun. Jokoak kaleratzeko data pentsatu daukazu edo planifikatuta dago ja noiz egongo den hor deskargatzeko, erosteko? Bai, jakina, datu asko ezin dut eman, zenen SBS esaten badut, agian etxea saldu beharko dut. Baina esan aldut Steam eripintzen da bena, dala urte honetako 2022ko azken 4 hilabetean. Kulau orduen, kulau. Eta komentatu duzu ere, mundu oso zabala eta oso beteta daukazuela, horretaz aparte pentsatu duzu beste sekuela bat egitea adibidez, edo beste produkturen bat garatzea beste formatu batean edo? Bai, oso galdera hona, munduak
beti principalki guk sortzen dauzen munduak normalian haundixek izaten dira. Hasieratik, asko pentsatzen dugu eta beti dago materiala. Orduan joko bonbazo izango balitz, dauz mila forma beste joko bat, beste historia bat munduko beste alde batean kontatzeko ez. Baina, ja segurauta dakaguna zehoz eta, jokoa aterako dela behintzat novela batekin, prekuela. Hau da, jokoa azten den momentuen, zure etxean, gabaz da, hortako zure emaztea, eta gero lotara joan ondoren, de repente 17 urte pasau dira ez, eta zuk protagonistakin batera saiatuko zara asmatzen ze pasau dan, 17 urte horietan, ze pasau zure erixan eta aterako dugu novela bat, kontatzen duela pixka detaile gehiagokin, protagonista esnatu zen momentutik, jokoa hasten den momentur arte pasau ziren gauzak. Baina, ez da beharrezkoa joko ulertzeko, hau importantia. Ez gabe hemen saiatzen tramparik itxen. Orduan hori aterako dugu, eta suerte asko badakau, guri asko gustoko jakun, ateratzea diseinu espezial bat, berezi bat, jokoakin fizikoki eta novela bera imprimituta, bestela digitalki bakarrik. Begira, hor daukagu berria. Esklusiba. Silent Sonekin batera, novela bat egongo dela, eta espero dugu fizikon ere ikustea. Eta bukatzeko ja, ekain, emango dizut, minutu bat, zure Michelangeloren obra famatua eta majestuosa aurkezteko publikoari, eta zure produktua saltzeko. Bai, oso famatu, esan deste, Louvretik Mona Lisa kenduko dabela gure joko ekintzeko pare bat urte, orduan bastante posik zentzu horretan. Bueno, deselentzuan esperientzia narratibo bat da, mundu zabal batetik, nun zuk, Mirov, pertsonaia moduan jolastuko dozu, zuk bidaiatuko dozu mundu oso erraldoi honetatik, bizikletan mugitzen, mundu lasai bat oso inmersiboa, txoriak, haizea, musika berezi bat, gure eszenarioak, gure nivelak, zona urbanoak oso handixak dira, eraikin bakoitza sartu alzara barrura, solairu bakoitza bertan dau, benetan presentazio oso berezi bat da. Eta historia honetan zehar, zu aztertzen ari zaren bitxartian, ze pasodan mundu honetan, ze pasodan zure bizitzakin, ze esnatu zara 17 urte berandu hau, nun dagoen zure emaztea, bebe jaukiko dozu, irrati bat, zuri konversazio egongo dan ematen historia guzti honetan zehar, eta amaierako ikusiko dela, bere arrola dirudiena baino garrantzitsuago dela. Hor The Silent Swan, gaur ezagutu dugun jokua, espero dugu urteko azken hilabetetarako prest egotea eta Steamen deskargatu izatea. Ekain eta Andoni, benetan eskertzen dizuegu gurekin egotea hemen sarean zearen, eta espero dugu arrakastan handia izatea jokuarekin. Mi esker. Bai. Eta gaizka, zuri ere, eskerrak eman behar dizut, elkarrizketa hau ekartzeagatik, Gaming Roomeko satitxo hau ekartzeagatik zarean zehare honetara, ja denboraldia bukatzen zabiz, ezta? Zeuk esan bezala, oiu bota eta hemen egon gonaz, bukatzen ari gara zehazki bukatu dugu baita be, izan dugulako baita be elkarrizketa desentzuanen diseinatzaileekin Gaming Room 50. edizioan, eta entzun alduzue gaztelerazko edizioan, nahi baduzue? Hor Gaming Room ere, urrian gutxi gora bera bueltan engongo dela episodio gehiagorekin, atal gehiagorekin. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Bardin. Y aquí es cuando ya hemos terminado